Ni Carlota Perurena naiz, Blue Power Partnersen egiten dut lan, Danimarkako enpresa batean. Ingenieritza mekanika ikasi nuen eta energia sektorean egiten dut lan eta gehienez egite ditut hidrogeno berdearen proiektuak. Hori nahi du esan energia etortzen dela haize eta eguzkiko energiatik eta gero separatzen dugu ura molekula horren energia horrekin gas naturalako energiaren ordez. Egia esan, azkeneko momentu arte ez nuena klaro zer ikasi. Matematika eta fisika ez zizkian ongi egiten eta azkenean azkeneko momentu arte batxiler bigarren mailan galdetu nion marrazki teknikoren irakasleari zer ikasi behar nuen bera bezala lan egiteko eta erantzun zian ingenieritza, azkenean ze ingenieritza ere ez nekien klaro eta sartu nintzen mekanika ingenieritzan ikasten. Ni hasi nintzenean ikasten ginen eguneko 10 edo emakumeak eta hasieran bai ematen du gauza, azkenean ginen egun klasean eta 10 neska baino gutxiago izan da, hasieran egiten du pixka errespetua, baina gero bai oso komoa egon ginen denak eta superongi. Hasi nintzen Iruñako Unibertsitate Publikoan, UBNan, gero mugitu nintzen Bilbora, han hasi nintzen UPV-an eta azkeneko mailan sartu nintzen Erasmus programasera eta joan nintzen 3 hilabete Danimarkara. Azkeneko unibertsitateko mailan hasi nintzen praktikak egiten Mondragon kooperatiban, han egon nintzen 3 urte lan egiten, automozio sektorean hasi nintzen. Eta, pixka zaila hasieran zeren lehenengo urtean bidalu zidaten 2 urtez proiektu batera Rusiara. Eta, izan zen pixka gogorra, zerenan bai herrialde batzuetan, kulturarengatik, bai postuarengatik pixka zaila da zure lekua egitea. Bai han fabriketan ez daude emakumeak, ni gogoratzen naiz emakume bakarra zela sarrerako neska, sekretaria eta bai zegoen fabrikan neska bat trautora bezala lan egiten, baina azkenean fabrikan ez ginen neskak eta zen pixka zaila, baina 2 urte ondoren han nire lekua bilatzen itzuli nintzen nahiko pozik. Gero bai aldatu nintzen, bueltatu nahi nuen Iruñara, hasi nintzen mina sektorean lan egiten, hor bai dela pixkat okerrago oraindik, zeren neska gutxi gaude sektore hortan, eta egon nintzen 7 urte Australiako enpresa batean lan egiten, ere bidaiatzen, desberdin herrialdetan. Gero azkeneko 3 urtetan esan duan bezala Danimarkako enpresa batean sartu naiz, energia sektorean, eta hori bai aldaketa handia izan dela, energia sektorean ikuste gaur egun emakume asko egiten ditugula lan. Eta oso pozik gauzak asko aldatzen ari direlako. Eta, nik uste orokorrean, esan duan bezala, nire enpresan orain, kasi 150 dira emakumeak eta da ingenieritza enpresa bat. Ni ikasten hasi nintzenean ginen 110 gehienez, orduan ikuste 15 urte hauetan asko aldatu direla gauzak. Hori esan nahi du ongi egiten ari ditugula gauzak, eta hor jarraitzean.